Bueno, Ibai, atxaldean. Atxaldeon. Ia, lehenengo galdera. Zuk euskaraz entrenatzen duzu. Bai. Zer dela eta entrenatzen duzu euskaraz? Zerk ekarri zintuen euskarara eta zergatik eskaintzen duzu pilota eskola euskaraz? Txiki guztiak eta entrenatzen duten guztiak euskeraz ikasten dutelako eta justo ikastolatik ateratzen direnean ona sartzen dira eta ni euskeraz dakianez, horregatik erabaki genuen den euskeraz egitea. Ibai, esan dagoa, ze ekarpen iritze zaizu egiten diezula aurrei euskaraz eskaintzarekin entrenamendua? Klasetatik aparte beste ordu bat euskeraz egitea beraiek. Eta horrela, eta nahi dut, gure helburua ere, nahiz eta pilotan jolastea eta ondo jolastea, baino beste helburu bat da beraiek euskera buruan izatea beti pilotarekin. Pilotarekin ligatuta izatea eta hizkera teknikoa eta gauzak, alde berean egotea eta hori. Beraientzat uste dut oso ona dela, klasetatik kanpo ere aktibitatea euskeraz egitea eta pilotarekin batez ere. Ni beti euskeraz egin dut pilotan, hasi nahi dut hauek ere berdin egitea.